sin yo ser asmatu. Munduko idea originalen okintzula pentsaten badu, ez da reala. Ez da originala. Gure konstientiko bi segundo ikusi dagoen zozer da bilgo gaunak arten. Edo entzun dagoena, edo ikusi, edo sentidu. Lanago esmatute. Nondik sortu duten diza gauzak. Danok imitxentxo izena. Pentsazu inoiz? Es una puta locura. Hostia. Korjoik, Ez zaiat, gauzak latinetik etortzeituk. Dana mentzetorre latinetik. Pentsa, sosek izenik espadako. Iminin bitxago. Sin más, Martin. Zerra jau. Gauza izena ipintzie ez te gure lana. Eingoik hori beste bat ematek? Edo ez. Aizak Heraklito. Gaur filosofikoz nagoiz, Horik ez azpinadak? Ez Heraklitona? Ez, Heraklitok esan zauen. Bai, koazulue eta kabernien mitue. Heraklito da errekin historize. Inoiz eskala errekabardinen bibidarrez hartuko ze bigarren bidarrez bai ni, osea gu, eta bai errekie bera. Ez dela konbardine izango. Lana dagoela kon kanbizeten. Lana du aurrera. Eta hau? Gure hau, ze? Gure hau ze? Zer gara? Izen da kongok. Bai, Martin. Danik lur. Gure artekoak. Sentitzaiat? Batzutan ez dana, txurillo beltza. Bueno. Ire atxo ama. Zein den naio. Nina izan nire ama, da zupe bai. Porin ez pasaran kapaz eitxeri mariki zaran lasateko bez? Marikie. Marikie. Ike batzakia pasar nauken. Ezkarri nahi dek. Dana presaka. Ez kala askanduko lur. Honik etzakeat? Irakekin esperientzia mutile egin. Ziak nire ritmo topatzen. Zira ditxun bagaren zure ritmora. Ziapa. Beti dana ik nahi deken nien da ik nahi deken bezala inbertsutia. Narrotan nite jauni bezala. Zer? Hori. Beti igualaitia eula. Beti nahi dekena. Bueno. Zeuri be gustaten datxu, ezta? Bai, baina nik proposatzen jatena, iritzak sekula gustatzen. Ez pasu inoiz ezer esaten. Esateiat. Igual ik ez da gaitu nahi. Ez da gize. Ez da. En serio. Iritzezik... Nik zeditzaiatela... Igusta goteko. Bueno, lur, mesedez. Gure arteko berdi eskutun daruet, zegoaitxik. Bueno. Ez, ulertu neuribe. Nik ez du gure lan egon betiko. Zer ez bada betiko, igual gure arteko gure ez betiko, ez? Bueno, lur, tranquilzu, bale? Gauzek seguzu modun ulertu tezuz. Baina nizakeat errue? Errue ez. Zide pasatzen. Hain bost minutu ondoan gara. Hori dena esateko kapaz bazara, galderi erantzuteko kapaz be bazara. Balagun oso honak. Eta... Elkarrez hau nahi gaitu. Zatzekea, pa. Segi bete eta gero, ezagutzen nahi gaituk terminua burtsua luzatuten gabiltza zela usteot. Esan baik? Zer gaitu gire ustez? Haustea... Nitxokela prest bikote harreman serio edukitzeko. Ez diatean kompromiso bat hartu nahi eta bilar da motu. Izan emitxik ez da gure arteko kanbizeko. Ego bai.
beste tipo batekin hon itxoan. Eta zuen ez da pasa. Baina... Ni momentu hartan... nahi nian pixke pasatzen. Eta ni momentun han ez egon ezkeo. Zeu eto... Gogo hori beste bat ematekin asetzi ez da. Pubeto raru da. Ja, bai, kasu honetan gure harremana da otartien. Vale. Ai, ma... Keta barra, Heraklitos momentuta esan duen nik. Bueno, Sigira gauzak itzain indizki hau. Egin dizkiago, bai. Hori ospatzagun izenik iminioan eri? Izena nahi aldek. Izena nahi aldek. Martin? Kelly. Izena nahi aldek. Itz aldek. Martin?